Kaixo, nik Imetz naiz, 21 urte azkat, eta Zumaiar da Izarno Zabaldarra naiz. Nire hobiak kantatzia, dantzatzia eta antzestia dira, eta horretik aurkeztu naiz goazenea gehien bat, iruditu zait irurak oso ondo kombinatzea ditula, eta aukera bat dala, ba, udara oso umat pasatzeko, eta bueno, ba, profesionalki ba, azteko baita ere ez. Nire pertsonaia Gontzal da, eta Gontzal izango da Basakabiko aire freskua, oso lagunkoia, giro ona sortzeuna jendian artean, salseruare bai. Eta bueno, personaje oso oso jatorra, eta bueno, nik uste gustauko zaizuela. Kastinai buruz zerbait aipatzekotan, esango nuke kastina aurkeztia aukera honun momentua. Etzan lehenengo aldia aurkezten itzana, eta ja azken nahi nunean esan nun, ba, naiz gehi aurkeztuko. Eta berri ze hasi izanean goazeneko kastina irekitzen, jendia komentatzen, da ez dakiz esan nun, ba, azkenengo aukeratxo bat emango jo barantza hori kentzeko. Eta, bueno, aurkeztu nintzen, da ondo juntzen, mentxe, no? Gontzal gehiago zautu nahi ba ezu, eta Basakabin ingo itun danak galdu nahi ez baituzue, ikusi goazeneko behatzi garren temporada.